aurrelaria. Sebastián González, orain dela denbora gutxi debuta egin duen pelotaria da. Eta ja urte batzuk gehiago daramatzan Irigoien izango du gaur atzeko kuadroetan laguntzaile. Orain txari dira, pelotak aukeratzen. Esan bezala, Gorriz, Tolosa hirugarrena eta Milikoa. Aurrelari amezketarrak, atzelari Bizkaitarra izango du. Esan, ze itxura hartzen diok partiduari? Bueno, hemen gaur esan dekena, iparaldeko bi pelotari jokatzen elkarrekin. González hasierako partidutan asko hobeto ikusi nin. Profesionaletan beti izan dinik gogorra dela, 22 iristea kosta jendek. Eta atzeneko partidutan ikusten di, pelota bile jutean da behintzat, hola, konfiantzi bare, neurri hartu bare, eta aspaldin atzeneko partidutan behintzat kostatzen ari zaiok, uste galtzen ari dela, ez galtzen esan edo, 22 iristen kostatzen ari zaiola, eta gero Milikoa berriz, gazteo gora bera hundi izatizki, eta Eibarren oso ondo jogatzen ari dek, partidu asko jogatu dikan, han gutxi hobitzen de pelota, eta lan oso nahindik, hemen ikusin behar, hau kantxa azkarraek, hemen lurren pelota asko ibiltzen dek, eta gaur nola moldatzean hemen kontebentan. Orduan, hemen pronostikoa zainit zeok, gazteokin, gora bera hundi izatitulako. Aurreneko sakea, urdinei egokitu zaie, beraz, Sebastián Gonzálezek egingo du lehen sake hori. Lau pelotarietan gazteena, berrizko atzelaria da, Milikoa, 20 urte besterik ez, mutilpuska handia da, 1,80 zentimetro. Partido astera doa, Jon Andreok, esan bezala Iruñeko Labriten, gaurko jaialdiko bigarren neurketa. Eta hor doa azkaingoa. Azkaingo ezkarra. Ondo erreskatu du Milikoak. Sartu egin zaio. Aukera González entzalatzera erdira. Bederatzitik eutxi Milikoak. Bi aurrelariak nahasi dira. Milikoari utzi dio Tolosak. Txogan utzi naixo Tolosa, garrafatu Gonzálezek. Aidez defentsan Tolosa. Atzera Irigoienek. Dirua Gorri. Tolosaren bolea. Eta tanto, aurreneko tanto ere Gorri dirua bezalaxe. Beraz, bat eta huts, Inaxio Tolosaren bolea txokoan. Eta Gonzálezek ezin izan du jaso. Hor txera bakia tantoa. Aurreneko sakea urdinek izan dute, euren pelota izan dute jokoan, aurreneko tantoan, baina Gorriek tanto egin dutenez. Pelota aldatzeko aukeran dira eta aukera intzateaz gainera, asmoa ere badutela ari gara ikusten. Hoizan Tolosak esan du, Labriteko zorua berez izan dela. Pelota beste zenbait fronto eta baino gehiago ibiltzen da. Honen antzekoa, hemen bata ipatzekotan, Gasteizko hogeta izango geniakek, Hoizan? Bai, beste asko ibiltzen hau edek, geho beste luz klaseatuk ebazerek, Bergarakoa eta hoitan dezente ibiltzen, Logroñokoa, baina beste erabatekoa edek. Nik azkarrena bezala jogo honizkiek, Labrite eta ia hogeta. Pelota aukeratu dute, aukeratutako pelotari dira probatzen Lapurtarrak, Sebastián González eta Filip Irigoien. Laster emango diote, Inaxio Tolosari, hau zai baitago, sakea egiteko, bera aurreneko sakea izango da. Dirua Gorri dago, markagailuan, bat eta huts. Badoa, Tolosa hirugarrena sakea egitera.
Aukera zabalean ezker gantxoa jaso Gonzalezek. Miliko eritzi du Tolosak, ezkerrez atzera. Bederatzi terditik, eraman Irigoienek. Eskuiz defentsan, azkainko aurrelari atzera Milikoa. Txokoan luze moztu du Tolosak, jaso Irigoienek, Amezketarrak berriz ere aukera. Berriz ere txokoan luze, jaso Irigoienek. Txokoan dotore, oso tanto polita egin du Inazio Tolosak. Aurrera ondo moztudik, eta hor zaitzuan Irigoien, baina gero atzenen berriz oso ondo jundek, atzeneko pelotonan bile. Eta kinin gozulako Irigoien eiztik zaitu, eta txokoan oso ondo gutxi, tanto politi izan dek. Bi aldiz moztu du, segidan. Txokoan. Eta ezker gantxoa. Azkenean, pelota txokoan utziz. Egin du. Diruan 1900. Sakeak bi errestoak huts. Errestoa egin du. Eta zoragarria Inazio Tolosaren ezker gantxoa. Hori ez zegoen harrapatzerik inolaz ere. Oso tanto egarra haue. Sakea bolea sartuek eta gero ezker gantxoz gaztau hildik. Hiru eta huts. Ordu berriz ere. Gonzalezen errestoa eta ezker gantxoa zoragarria izan da. 1806 azpitik. Tolosa hirugarrenaren sakea. Justu eraman du Irigoienek. Atzera Milikoak. Txokoan eta tanto. Lau eta huts. Bere burua saldu baitu Gonzalezek. Bai, pelota txarreta sartzen gaur ez, oaili baino aspaldi nahirek hor aurreko partidutan bile juten ikusi bezala, aurreko paeten ondoaino, frontixen inguruaino, oain urrutiotik sartzen airek eta urrutitik minenek ez ditendek. Eta oain gonea sartuek eta sartuek eta behin burue saldudik. Hor pelota horta sartuek, oso urrutitik, boleaz. Eta globoa bezala, ona izan dut, baina hor ondo engainatudik eta txokon utzi. Eta tanto. Momentuz partidu hasiera honetan erraz ari dira gorria. Osoen sakea. Milikoak atzera. Gonzalezia idea kentzeko aleginetan ari da, berrez batzelaria, momentuz lortzen ari da, bere helburua. Baztertu egon zaio Irigoieni, ezkerrez, ondo. Aukerako pelota geratu zaio Milikoari, gozatuz atzera, guruzatuz gainera. Apopoan eramandu Irigoienek. Gonzalez defentsan. Ondo Milikoa joxean partidu hasieran. Ondo hasiek, oain arte konture guardek hor 3 kuadrotik bakarrik jokatzen ari dela, Eta handi gazteak eta golpea zeuek eta oain arte ez bate behartu. Ikusin berrik behar zeuenen hemen atzeti eta behar emateinen nola defenditzen. 5 eta huts. Era bat baztertu zaio pelota Felipe Irigoieni. González, seira pelota bila. Pelota goiti baitara bil, Milikoak. Horren sartu gintzaio. Hor da González, arrotuz, atzera.
Ondo Milikoa. Golea. Hori nundi sartua, pelota txarrea. Golean arratxa benetan. Goitiz etorrena, irutardin. Presaka, pazientzipare. Okartu da ikusteit. 6 eta huts. Egin du sakea Tolosak. Ezkarrez eraman Irigoienek, Tolosak Milikoari utzi. Ondo zeba Milikoa zai. Ondo Milikoa, eusten da seguro behintzat. Eta ezkarrez ere ondo. Ezkarrez gehiago gozatzen. Ezkarrez orain ere. Goiko txapatik gertu pelota. Oso ondo ari da Milikoa, gozatzen ari da, eskubi ezker. Tanta dominatzen ari dira gorriak. Eta dominatzeaz gainera, bukatzen ari dira tantoak. 7 eta huts. Errez ari dira partidu hasieran. Tolosa, Hirugarrena eta Milikoa. Ezinean, apurtiko bi pelotariak. Bai, Irigoienek ez dik gozatzen. Gozatu baino gehiago ez dik dominatzen behintzat. Ez dik dominatu eta Gonzaleze behai guai ez dik asmatu. Ez dik pelotik hartu eta sartuanetan behartuta eta presaka sartuek eta urrun ez dik bate asmatu baina arte. Horda González, polita. Ez da llegatu Milikoaren pelota. Bera bai, llegatu da, baina pelota ez eta kostata izan bada ere egin dute aurrenekoa Urdinen. 1 eta 7. Zuzenean saskira joan dira bi lapurtarrak. Hor duzuen. Defentsan Aidez, Zabalean egin duen tantoa. Iaurain pelota aldaketa honekin, markako ja pikin bat itxuratzeko aukera izaten duten Gonzalezek eta Irigoienek. Azkartxo jodo aukeran, ezker paleta, oso ondo arrestatu du ezkerrez Milikoa. Berriz ere, dominatzen hasteko aukeran dira gorriak. Pisa honiko pelota zirudik, esan? Kosta egiz da emuitza bai. Jogatzeko pelota politi edo goneko. Horrein bote handiko gestituk. Eman ezpateatzen denak, jogatzen izteuenak eta nahiko pelota. Horda González. Errez galtzen diko. Eta boleaz ez du gozatzen ari? Ez, aurreko pelotak hartutxunak, sartzeko mugo itxo sartuek, baina ez dik minikin. Eta hori iruko adrota erdien pelota bizkerpaten ondo ateak, eta hori gaina beha ezkerra ala kontura guzkioik errexea bateko mugo itxuk. Guain di asko ikasi beharra zuen. Hemen anai eta hoke urte asko, profesionaletan defensa
beha itxea joa kostatzen zaie, baina hori tanto itxea kosta egiten da, eta beha nekez galtzein die, normal hementzat. Eta González alrebez pasatzen zaio. Hori tanto itxea beha kosta, eta errez galtzoa egin mau, oita bia iztea, nekez eukekola. Gozatuz atzera medikoa, gurutzatuz gainera. Ezkerra atal xamarra dauka Irigoienek. Eta bederatzi garna egin dute. Gorriek, bederatzi eta bat, Tolosa Irugarnak zabalean lortu da azkeneko hau. Oso ondo. Ondo iritsiek, behartuta, baina altxatzeko muen. Iritsitako pelota behera galdein ziot, baina. Gora. Gora ies egin jo Milikuari. Galdu duen aurreneko izan da. 2 eta 9. Goian jarri behar horrek, badik arriskua, eta ez da garritzeko alako batean, bakarren batek ies egitea. Bai, gaina gazteok ematea jun beharrazukea. Gazte izan, indarra gordetzea eta zaile dena erakutsi nahi izatek eta pelota ondo harraputuzko ematea jutea da errexago galtzen dut, baina ez da sinale txarra, gora, tondo botatzea. Este sakatzen nahi bate, eta aurreko unetan ezkerpa eta asko ginatea dik, eta gaurre berdin nahi dek. Eraman Milikuak. Pelota txarra. Berriz ere bai. Txarra oso, horra aukera azokek. Bia jode ditu, Ernest egoen Tolosa Irugarna. Oso garbi bota. Zabalean berriz ere. Eta Inaxo Tolosak utxe egin du. Oso garbi bota ibipatoi, ikusi itzaiok. Ikaraz baleok bezala, botatzeko. Eta gero pelota erresa galdu ganaiek hor, atzenekoi. Horuzu, biparetakoa. Ondo jaso du Tolosa Irugarnak, bertan geratu da. Berriz ere Zabale da Sebastián Gonzálezek. Hemen da, azkainekoa sakean. Berriz ere ezkerpaen azkar txoko du. Ezkerpa eta aztu beharrezoke, zuzena eta beharrezoke luze. Kontrixe alture manda. Ondo Milikoa. Aukera Irigoien entzat. Pelota jaitsi egin du. Tolosak jaso. Ordu berriz ere aukera, gozatu zatzera, erdi-erdira. Bederatzian da Milikoa, eutxi. Gonzálezek ere atzera jotzera baki du. Eutxi Milikoak tozpitik. Hora Tolosa Irugarna. Luze ezker gantxoa. González jaso. Hau ez eta bertan zegoen. Bai orduen, bai. Pelota indarreko hauen, baina bertan zegoan eta besku motxolakin. Galdu indik. 10 eta 3. Indarra bai, baina bea hor zegoan. Eustea Humalit. Gurutza dutago pelota ben, eta indarrez etorrena baina. Hor da aukerako pelota Milikoa, gatzera.
Irigoien baino jotzaileagoa da berrizkoa. Tolosak berriz ere utzi egin dio Milikuari. Ezkerra zabaldu egin du jokua. Bildu Irigoienek. Pelota eske, Filip Irigoien. Txokoan Tolosak. Arrapatu bitio Gonzalezek, ezker gantxoa. Hor dira bi lapurtarrak. Ezkerra sartu beharko du Irigoienek, horri biltzen da Larri. Ezkerrean baitu akatsa Filip Irigoienek. Amaika eta 3. Oain arte ikusita, egorrik marka, jon aurretik zehazte zula hundik eta jokune, bai, askoz gehiago dela ikusten dugu oain arte jogatuen bezala jogatuzko behintzen. Milikoa seguro eta dominatzen nahi dut eta Irigoiene etik pelota gehi galdu, baina ez dominatzen nahi eta González berriz pelota gutxi hartu egizan barbaren aurren, baina defensa lanetan da errez galtzen eta opari askoiken. Kontxer edarreki gozatu du Milikoak. Bederatzi atzetik eutxi Irigoienek. Jaz egiten du Gonzalezek, atzera. Hoi dena bine juteko dituk, beha motea jokatzen nahi dut, baina konfiantza ez eugitze egitezki olako gontzek. Pelota eta espaz puten bide, nundi sartu behar du. Eskubiz. Ara orain, eskubiz. Ezkarra zere bai, bolea. Oso behartuta hoi, pelota txarreta gainea, eta pelota honeta ez tega atrebitzen. Hor, indar dik, nine. Orantxe az daitezke urdinak tanto dominatzen, Irigoien moztu, aso Tolosak. Berriz ere moztu Irigoienek. Atzera Gonzalezek. Oso ezkerrantxo polita, Gonzalezek jaso! Eta zabalean, bikain. Bikain bukatu du tanto amezketako aurrelariak. Bai, tanto politik egiten nahi dek, hau atzeneko politi izan dek. Horren ezkerrantxoz indazu eta gurutza duta pelota, eta atzeneen, dejada zabalea, berta, bintartea. Gonzalez lurren gehituek eta ezkerrantxo indazu. Zoragarria. Oso ondo markatuta. Oso pelota zaila arabotu, Gonzalez lurren eta Irigoien txoko, baina berta behai bota eta oso tanto da izan dek. 12-3. Momentuz, kolore bakarra da. Iruñeko Labriten jokatzen ari den gaurko jaialdienetako bigarren partiduan. Kolore hori gorria, Tolosa 3 arna eta Milikoaren kolorea. Artekaria gera bat mutututa. Baitago bat ere orekarik partiduan. Ondorioz
Diru alde batera joan da, era bat. Ja, González atzera. Eutxi Milikoak. Hor daukera, txokoan. Aixe harrapatu dure Tolosak. Gozatuz Milikoak atzera. Ailegatu egin da Irigoyenen eskerka da eta berriz ere Dottore amaitu du tantoa mezketarra. Eta González de gorpen bat hartu lauzte, hor aurreko pelota jundanen. Erdi erren kazabilek. Baina aldabel latazeak. Txokatidan bihurrituren bat edo. Baina uste hor txokon utzi honen, urrun bile jundaren, urrun hartu la mine. Hor duzu egin bitartean, markagailua, 13 eta 3. Partida erabat hautsita dago. Gogoratu. Hor ez hau bukaeraek. Oso politxe hau, bukaera hau, erki gurutzatu dikor. Eta aurretik mina zutazioan. Ni uste da, Josean, aurreko tanto batean izan dela. Ni tanto ontan zehatunak, kontuatunak, hor pelot hortan igual, guztalde gor txokon utzi, bihin tarteat, ondo utzi, angulo bat eta horreztik ematen ba, Hor itxeik, gesto bat, hor indik bai, hor txe izan dek. Hor txokon utzita jutean, hor indik, gerri, heldu eta esku edena, zehatu ziok. Bai, horri errenka dabil. Bai. Aurreko ze hortan izan dek, aurreko pelotaka hortan izan dek. Aurreko tanto baten eri ditu zaidan eri, estropoz bezala egin ote duen, bere... Zakigu, zehatz, zin tantotan izan den, horre ere, bai, horre ere uste dut, zerbait izan duela, aurreko erremate horretan. Eta gerri heldu zio hor txoko bine juntan hortan, horre bai. Esan bezala, horkatilan bihurrituren bat du Sebastián Gonzálezek. Lau pelotariak aldagaretan dira, markagailuan 13 eta 3, partida erabat hautsita. Hor duzu egin bitartean, markagailuaren gora bera. Zazpi eta huts aurratu dira. Bat ez dut zazpi. Bederatzi eta bat gero, 2 eta bederatzi eta 3. Eta une honetan, 13 eta 3. Zerak despizkat, da hoi bero inda. Aratu, zera hielo, no reflex. Hielo. Finalgo, no, haze, hielo. Hor dituzte labreteko aldagaretako irudiak. Etxekiat, Josean, jarretzeko moduan izango den. Hor, bazirudik. Hanka behar bezala ezin duela lurrean jarri eta horrela jarraitzeak ere zika, ba. Merezi ote duen. Etzekit, zenbate joko izango hon, baino lehen batezin behintzat. Nahiko lan bazula, hanka jartzeko lurren. Eta mine balik mauketa hobea izaten den guztea. Sebastián Gonzálezek ezin du jarraitu eta beraz partidua bertan bera uzte erabaki dute 13 eta 3 zen markagailua. Honen bestean geratu da partidua Josean pena izan dek, partidua triste xamarra zijoan eta bukara ere tristea Gonzálezen lesioarekin. Alaix izan depa, partidua erabat hausita, Anaia eta Milikoa ondo jokatzen, bea gaizki jokatzen, gainetik suerte txarrakin, lurren pirika ibili behar izan dik, Irigoyenek etzio dominatu gehiagi eta bea berriz hor lurren bueltak egin behar izan dik eta hoitak baten bine hartu dik eta ez dibukatzek izan. Eta lehen bailen jartzean eta laizper ikusten dut berriz kantxatan. Hone bestez, agur esan behar dizuegu, Iruñeko labritetik hemen eskaini beharreko eskaini ditugu. Hori bai, agurtu horretik gogoratu nahi dizuet, bihar ere izango duzuela jaialdi bikain bat, bihar Najeran izango gara, eta bihar alde batetik. Txapelketako finalerdi bat izango da,
hor izango dira Ansotegi eta Oliden, Aritz eta Auskinen kontra, eta gero partidu nagusian, Estelarrean, Titin Irugarnak eta Zezeagak, Kapellan eta Elkoloren kontra jokatuko dute. Esan bezala hori bihar izango da, zuzenean Najeratik, Iruñetik, besterik ez, Gabon pasa eta bihar arte.